Gasteizko festak bukatu eginen dira eta gu bukaera hori kontatzera etorri gara ona. Joan den asteartean, abuztuaren 4an, lehertu zen aurtengoa eta hasi zen modu berean akabatuko da gaur ere. Zaldubondoko baserritarra goitik bera jaitsi zen eta gaur alderantzizko bidea eginen du. Gaur kanpandorrera igo eginen da berriz eta modu horretan bukatuko da aurtengoa. Baina gaur ospakizun eguna da eta goizaldeko ordu bat arte, ordu batean gertatuko da hori, zelodonen igoera hori, jendea, txarangak, saltsa, zalaparta, giroak, kuadrillak, neskak, blusak, denak hemen daude. Gasteizko Andre Maria Zuriaren plaza ikusten duzu hauxe, denak argiekin eta giro ederrean, txarangen laguntzarekin, sekulako zalaparta dago, azken minutuak festa giroan ospatuko ditugu eta guk hori kontatuko dizugu zuzenean. Gonbidatu haunitz pasatuki dira hemendik, Andre Maria Zuria plazaren gainean dugun talaia honetatik eta lehenengoa hemen dugu prest Gasteizko alkate Anderea. Maider Etxebarria, Gabon. Gabon. Zer moduz, Maider? Oso ondo eta, eskerrik asko gurekin gaur, arratsaldean gaur hemen egoteagatik eta, lehenik eta lehen hasiko naiz euskeraz eta badakizue ja euskeraz ikasten ari naizela eta orduan saiatuko naiz, baina erantzuteko jarraituko naiz gaztelaniaz. Oso ondo, Maider, doktor etorri zara gaur neska jantzita. Zergatik? Oso potxola naiz, ¿no? Pues que es un traje muy especial para todos los gasteiztarras y gasteiztarras que lo vestimos. Desde pequeñita nos hemos vestido de neskas, así que creo que merecía la pena, ¿no? También como alcaldesa llevar el traje, vitoriano, que con tanto orgullo lo llevamos todas. Berehala bukatuko dira urtengo festak, bihar eginen duzue udaletik balorazio orokorra, baina aurreratu guztu pixka bat, Maider, eguztu balantze bat, zer moduz joan dira aurtengo 2026ko Gasteizko festak? Pues sí, a falta de hacer mañana el balance oficial con todas las cifras que nos pasen los departamentos que han estado involucrados del ayuntamiento en toda la organización de las fiestas, pues qué decir, mirar cómo está solo hace falta mirar cómo está la plaza el último día de fiestas. Es que han sido unas fiestas muy movidas, muy divertidas, con mucha energía positiva y desde luego es que han sido más de 400 eventos que se han ido desarrollando a lo largo y ancho de todos estos días y durante toda la ciudad, así que con una energía muy buena y es que siguen sin parar. Yo no sé de dónde sacan la energía, de verdad. Ekitaldi haunitz, 400 baino gehiago, 6 egunetan, batzuk gogoratuko ditugu, txupinazoa, Baskoniakoekin, ze berezia momentu hori. Qué especial, ¿no? Estar con el Baskonia, pero es que además hemos estado con el Baskonia ya 2 veces en un año, porque también estuvieron aquí para celebrar el triunfo, trajeron la Copa del Rey a Gasteiz, así que, qué mejor que sea el grupo, el Baskonia, ¿no? El deporte que une a todas las sensibilidades. Vitoria es una ciudad que vive con y para el deporte, así que bienvenidos sean y por más triunfos. Irudi politak, ez emat jende egontzen, ze giro egontzen hor, izugarria, Es increíble, ¿verdad? Es muy emocionante para todas las personas que lo hemos vivido en diferentes ámbitos de nuestra vida, ¿no? Desde que éramos pequeñitos hasta ahora, pues por nuestras diferentes fases lo vas viviendo. La verdad es que yo he disfrutado mucho también de cría y de chavala ahí abajo con todo el motrollón de gente. Es algo muy especial y que nos mueve a todos por dentro. Lore sorten eskaintza, ze berezia den Andre Maria Zuriari eskaintzen dizkizu loreak gaur ere joango zara horra, aurten ere egin duzue eskaintza hori. Sí, voy a hacer la ofrenda floral a la Virgen, la Virgen Blanca, nuestra Virgen, y desde luego la ofrenda floral es un momento muy solemne, muy importante y a mí me llena de emoción y de orgullo. Para mí es todo un honor. Horrega irudiak ikusten, ez da? Hor duzue Andre Maria Zuriaren irudi hori, aurreskua, ze sentitzen duzu, Maider, irudi hauek ikusita? Pues yo me emociono mucho y pienso en las personas que me han enseñado también estos valores. Algunas de ellas ya, por desgracia, no están. Me acuerdo mucho de ellas, va por vosotros y por vosotras. Y yo creo que me habéis enseñado unos valores, unas tradiciones preciosas que continuamos y vamos a continuar este legado para las próximas generaciones también. Unkituta zaude, Maider, benetan. Pues sí, la verdad es que estoy muy emocionada porque he vivido esto de muchas fases diferentes y la verdad es que pues sí, me llena de orgullo, me llena de satisfacción y es un verdadero honor poder estar
disfrutando de, para mí, las mejores fiestas del mundo mundial, porque es que mirar cómo está la plaza, es que yo no he visto cosa igual, y es el último día. Aipatu duzu gaurko gaua zergatik den berezia. Zer du gaurko, bera, txarangak ikusten ditugu, jende pila bat, zergatik da berezia azken momentu hau, Maider? Yo creo que es acompañar las fiestas hasta el final, vivirlas con toda la emoción. Yo sé que mucha gente mañana tendrá que ir a currar, pero da igual, están dándolo todo y yo creo que es el colofón a unas fiestas maravillosas de las que nos sentimos muy orgullosos en la capital de Euskadi. Egun sentiko arrosarioa, farolen prozesioa ere bai, hor ere ibilizara, aurten. Hombre, claro, la verdad es que la procesión de los faroles, qué decir, es algo único, mágico y desde luego con la solemnidad que te otorga una procesión de los faroles que no hay en ningún otro sitio. Hortxe ikusiko zaitugu berehala, dotore, urtero bezala, hau da tradizioaren emozioa, ez da? Además la gente queda en silencio, se hace una especie de silencio, de respeto y la verdad es que es algo muy emocionante que insisto a todo el mundo que pueda venir a poder participar de ello. Ederra irudiak, aurtengo irudia dira, aipatu bezala, gaur azken traka, azkeneko minutuak falta dira, Gasteizko Andre Maria Zuriaren plaza duzue hause, ikusten duzuen hau, milaka lagun momentu honetan, 2026ko jaiei despedida emateko. Festa, saltza, zalaparta eta giro hona izan da nagusi, baina aurten ere bi sexu erasoren berri eman behar dugu, bi gizona atxilotu ditu daltzaingoak, horietako bat, 30 urteko gizon bat, abuztuaren 6an plaza berriko kontzertu batean sexu erasoren delitua egotzita atxilotu zuten, bertzea genero indarkeriagatik ere bai, horrez gain abuztuaren 4an bertze sexu eraso bat izan zen eta Gasteizko mugimendu feministak sexu erasoen kontrako protokoloa aktibatu behar izan zuen txozetan, naiz eta salaketarik ez den egon. Gehiagora izan dira, baina oraindik askok ez dute ikasten, sexu erasoen desgrazia hau ez dela lekua eta ez dela momentua eta bukatu dela, ez da? Bueno, y es que ya está bien, ¿no? Es que ya está bien de estos ataques a mujeres por el hecho de serlo. O sea, hay algunos que no entienden que esto ya no ni ha formado ni tiene que formar parte de las fiestas, que el alcohol y la fiesta no son excusa ni justificación ninguna, que vale ya que estamos todos enfrente y que desde luego nos van a encontrar. Por supuesto, como alcaldesa, mi mayor condena y rechazo ante estos actos horribles y desde luego que no queremos que vuelvan a suceder y desde luego nos encontrarán enfrente. Hemen kartela jarri duzue, jaietan jai errespetuz eta hori ikas dezagun denok Gasteizen, Euskal Herrian eta munduan, bukatu dela ja eta matxiruloek ez dutela lekurik ez hemen, ez inon. Maider Etxebarria, Gasteizko alkate Andrea, plazera handia, gurekin biltzea, eskerrik asko, tarte bat hartzeagatik ete berentzat, ondo bukatu aurtengo jaiak eta hurrengo urtera arte. Eskerrik asko eta ondo pasa. Mila esker, Maider Etxebarria, Gasteizko Andrea agurtu eta hortxe zuzeneko irudia berriz, Gasteizko Andre Maria Zuriaren plaza duzue hau, eta azken minutuak hementxe, ikurrina ezkerrean, txarangak bazter guztietan, eta giro ederra. Goizeko ordu batean igoko da gora, Zaldu ondoko baserritarra, eta momentu horretantxe bukatuko dira 2026ko Gasteizko jaiak, Zeledon jeitxita hasitzen hemen festa, eta Zeledon igota bukatuko dira, eta jakina gaur gure saio berezi honetan Gasteizko jaiak bukatzeko ezin zen bera falta izan, jaietako protagonista nagusia da, eta ze gauza, Gasteizen bakarrik ez, hemendik kanpo ere, zenbat maite dugun, hain denbora laburrean, 3. urtea du, Iñakik ere jaztut Zeledon lanetan, Zeledon gorpuzten duela, baina dagoeneko Gasteiztarrak ez ezik gainontzeko euskaldunok ere, besarkatzeko gogoa sentitzen dugu. Iñakik ere jaztu Gabon. Gabon. Gogoa ematen duzu besarkatzeko, haizu, ze maitatua zaren, benetan, sentitzen duzu maitatua zarela? Sentitu dut, egun hauetan sentitzen duzu, jendeak kaletik gelditzen zaitu, eskertzeko egin duzu lana, eta zorionez, oso maitatua sentitzen naiz, oso eskerronekoa naiz, eta horrekin gaude aurrera. Erreleboa, Gorka Ortiz Urbinari, oantxe egon gara gaina Gorkarekin hemen dabil, eta oso jatorre egon da gurekin. 3. urtea lan hauetan, eskatu diogu Maiderri balorazioa,
alkate andereari, eta zuri ere eskatuko dizu valorazioa. Egik ere jazu Zeledon, zer moduz joan da, aurtengoa? Arlo pertsonalean oso jai politak izan dira, oso jai sentituak nolabait. Lasaiago hasi nituen, baina egia da, joan direnean pasatzen egunak, sentitu dituzula hainbat kontu eta hainbat kontu berezi, eta orden benetan sentitu dudala, jendeak badakiela nor naizen, baina orokorrean uste dut Gasteiz bete dela, Gasteiz pixkat are gehiago urtero jartzen dugula nolabait mapan Gasteizko jaiak, eta uste dut dagoela zer beti dela beltza guztientzako, dagoela jendea txapusten dituela beste batzuen jaiak, eta ez diela usten askatasunez bizitzen jaiak, eta horrek niri benetan naskatzen dagoela. Sekulako mezuak botatzen ditugu urtero horren kontra, egiten dugu oso fuerte eta oso irmo horren kontra, eta dirudi batzuentzako mezuak ez ezkiela heltzen, eta zoritxarrez urtero jarraitzen dugula horrelako kontuak pairatzen, baina horretan gaude. Azgaitezen hasieratik, Iñaki, ze abuztuaren 4an lehertu zen zure jeitxierarekin 2026ko festa eromena Gasteizen. Irudek ikusiko ditugu berriz, gogoratu dezagun, eta jakin nahi dut momentu hontan, Iñaki, zuk zer sentitu zenuen, momentu hontan? Momentu hori da zirrara. Zirrara, ere sentitzen duzu sekulako tentsioa eta sekulako energia. Azkenan, hori igual da momenturik handiena, irekitzen denean Gasteizko ikurrina hori, eta hor agertzen zarenean, sekulako zarata entzuten da, sekulako energia sentitzen duzu, eta hori da momentua. Hor da, benetan Gasteizek sentitzen duenean, Zeledon gorpuztu dela, eta Zeledon berriz ere pertsona bat dela nolabait, ez? Eta, bai. Zenbat gizonek lagundu zintuzten, ez da? Paseillo hori eginez, kalejira hori egiten. 100 gizon eta emakume egon ziren nirekin. Emakumeak ere bat, ze ona, 100 bat, lagun, wow. Eta geroz eta emakume gehiago urtero, eta zorionez, geroz eta parekideagoa da zenbakia urtero, bai. Ze ona. Momentu horretan, konstiente zara zari den gertatzen, Iñaki. Geroz eta gehiago esango nizuke, eta badaukat zastia lagun batzuei bostekoa emateko, egoteko beraiekin, eta zorionez badaukat aukera hori eta polita izaten da. Iñaki, entzun dezagun, ona ailegatuta, ze hitz politak, ederrak eta beharrezkoa botatzen dituen bertzea martxoaren 3ko sarraski hori oroitu. Por último, gure abuelo, Aiton eta Monengatik, beraiengatik, orain dela 50 urte, erakutsi zigutelako zer den duintasuna. Por nuestras abuelas y abuelos, Aiton eta Monak, porque hace 50 años nos dieron una lección de dignidad. ¡Gora Martxoaren irua! ¡Gora Zeledon! ¡Gora Andramari Zuriaren jaiak! ¡Gora Araba! ¡Gora Gasteiz! Zeledon Etxeberria Bildu! Ze garrantzitsua, Iñaki, mikrofonoak behar denerako erabiltzea, ezta 50 urte borobila urten, martxoaren 3ko sarraski hura gertatu zenetik, eta aurten da urtea, ezta hori ateratzeko, lekua egiteko, eta behar bada gaztetxoenek jakinen ez dute jakinen ze gertatu zen, gaur zapiko beltzarekin etorri za horren inguruan, aurten egin behartzen nuen, ezta? Orain dela 50 urte, blusatanesa kuadriak ez ziren atera blusaz eta zituzten jaiak ospatu. Baina horren aurretik, Jose Luis Isasi, Zeledonen sortzaile horretako bat, eta gorpuztu zuen lehenengo horrek, planto egin zuen, eta esan zuen, berak ez zuela plaza zeharkatuko urte horretan, eta nik uste bere balentria nolabait jarri behar dugula, bere lekuan, behar duen lekuan, eta daukagu orain aukera bat generazio berriak, oroitzeko, gure memoriaren barruan guzti hau egoteko, eta hortaz ikarzeko bai, azkenean utzi ziguten ikasketa eder bat, eta horri heldu behar diogu eta tinko gainera.
Ze ederra, ze ongi erabiltzen duzun, euskarari zelekua egiten diozun, emakumezkoei, inklusioari, berdintasunari zelekua egiten diozun, behar bada gure mikrofonoak eta kamerak erabili beharko genituzke gauza hobeterako eta zuk zoragarri egiten duzu, eskerrik asko eta bejon deizula. Bukatzeko Iñaki azken galdera bat, nola bizi duzu Zeledonetik aparteko festa, alegia Iñakik berak kuadrillarekin, zure bluesen taldearekin nola bizi duzu Gasteizko jaia? Ba, egia esan neke handiarekin. Bai, egia da. Ibiltzen zarela egunero gora eta bera alde batetik bestera. Hala zure kuadrilla, ezta? Hoize da, bai, egotarrak ulezetan eskak taldea, Durtzako taldea, eta beitorbean daudenak, hori, kantxarro berde horiekin, eta bai, hortxe gaude. Eta, heltzen naizen lekuetara, baina zorionez, badaukat astia parranda egiteko, badaukat astia ere, nire tartetxoak hartzeko lagunekin, familiarekin, eta aprobetxatzen ditut topera, eta gaur igartzen ditut nolabait. Zeledon ukitzeak zortea ematen omen du, ligatzeko balio omen du, eskua emanen dizut Iñaki, ez bakarrik ligatze konturako, baizik eta eskerrak emateko, zaren bezalakoa izateagatik, segi mikrofono erabiltzen duzun bezala. Eskerrik asko Zoragarria zara, tio. Eta gora gutarrak. Haupai, gora Zeledon, gora Gasteiz, eta gau ona pasa. Eskerrik asko. Eskerrik asko Iñaki kere jazu eta bagoaz berriz ere Gasteizko Andre Maria Zuriaren plaza horretara eta hortxe ikusiko duzue erdi-erdian irudi hori eta bazterrez bazter milaka gasteiztar. Gaur, hemendik minutu batzuetara bukatuko da 2026ko besta eta jai eromena eta Zeledonen igoerarekin gertatuko da hori eta igoera hori kontaketan laguntzeko, hementxe dugu gasteiztar peto bat, Josu Pedruzo, Gabon Josu. Gabon Joseba. Zer moduz? Oso ondo, unkituta, normalean hanbean nabil, gaurkoan hemen zurekin, oso polita da hemendik ere ikustea, oso polita. Ega talaia honetatik bizta zoragarria dugula. Ane Pedruzo egon behartzen gaur hemen gurekin, eta bera, aprobetxatuko dugu Aneri mendi besarkada hundi bat bialtzeko. Bai. Haupa Ane, behon deizula, gurekin zaude, zu ere, modu batean, eta ordezkari aparta bidali duzu, neba. Bueno. Josu, konta iguzu dene egin digu da, lehenengo galdera, aurtengoa, polemika pixka piztu duena hau izan delako. Ez da, aurten kale jira paseiloa aldatu da, Aimertze urteren ondotik. Ez dira denak aldekoak izan iritzi guztiak, konta iguzu pixka ze gertatu den, polemika zertan den, nola dago kontua? Claro, hau pentsatu behar dugu, zezenetara joaten zeneko paseio hori zela, joana etorria zegoen, zentzu bat zeukan historikoki, 2016an Gasteizek, zezenketei usten dio, hiri antzita hori noa bihurtzen da, eta hortik aurrera ze zentzu dauka paseioa edo kale jirau. Hori buelta bat emateko, aurten lehendabiziko urtez, kale jira bateratua egiten da, eta tradizioei buelta bat ematea normala den bezala polemika dakar, batzuentzat luzeegia izan da, beste batzuentzat esain beste nik egin ahal izan dut eta ez hainbesterako izan, baina polemika hor dago. Zer egingo dugu hurrengo urtean? Lehendabiziko urtea zen, proba zen, hurrengo urterako uste dugu, atzo berri bat egiten zen ja, buelta batxo bat eman beharko diogula, Gasteiztar bezala, Gasteizko Deletxea, blusa eta nezken batzordeak bueltatxo bat emango diotela, niri ez hain luzeegia iruditu, baina egia da pertsona asko izan dutela, ulertzen da ere, kale batzuk kanpoan utzi ditu, ostalari batzuk ez dira hain ados egon, erdialdera joan da guztia, pixkat aldatu egin da, ikusiko dugu hurrengo urtean zer gurritzen den, hau zentzu bat zeukan zezenak zeudenean, orain eta dut zezenak, zer egingo dugu gure kale jira pasaio famatu honekin, ez dakigu. Erraldoiak eta buru hondiak, ze garrantzitsuak, ze polita, ze unkigarria diren, aur, gazteet, helduak, denok unkitzen gara, eta zuera 11 urtez izan zara konpartsa horretako kide, hitz eguzu pixkat horri buruz. Zer dira Gasteizen, guantxe ikusten dugu Furnierreko erregia, konta eguzu pixka bat, ze berezitasun duen honek Gasteizen? Gasteizko erraldoi buruan di zaldien eta txoten konpartza bakarra da munduan. Karten sorta horretako erregeak txotak eta zaldiak dituelako, eta oso polita da barrutik ikustea. Niretzat orea izan zen 11 urte horietan zalduna, espatako zalduna edo zaldia izatea, eta benetan da oso politak goixean zaudelako ez bakarrik gauez bizitzen, eta bereziki txikitxo eta familia askorekin egiten duzelako topo. Da Gasteizko jaiak bizitzeko beste modu bat, eta diogun bezala, historikoki, 1953an Fournier berak
finantzatu zituen karta sorta horretako buru handi eta zaldi, eta hasieran buru handiak eta gero zaldiak eta txotak, oso berezia da, eta benetan kanpotik jende asko dator ikustera, beste egunean Debagoienako lagunak izan genituen hemendik, de paso, haupa Debagoienako jendea entzat, kaixo, eta familia asko datoz, txikitzuekin gozatzera oso polita da. Minutu bat bertzerik ez, aurtengo Gasteizko festei bukaera emanen dion momentu hori, Zeledon aterako de momentu hori ikusteko, oraintxe bertan ikusiko duzue, hortxe Maider Etxebarria alkate Andrea, eta abiatuko da, kanpandorrean gora, jakina irudia izanen da, ez da Iñakik ere jazu pertsona abiatuko, baizik eta irudia gora poliki-poliki hori ikusiko duzue igoera horretan, eta hor kanpandorrearen goian, ez dait, kanpandorrean edo zeruan edo non bukatzen ote duen, baina hortxe ja bai bukatuko da aurtengo. Hortxe Txupinazoaren ondoan ikusten ditugu, alkatea eta badoa, hortxe, entzun dezagon. Hortxe doa, azpitik gora. Katedraleko kanpaidorreruntz, Zeledon. Bukatzen ari dira, 2026ko Gasteizko festak, giroa, txarangak, pena eta poza uztartzen diren emozio berezi horiek, eta hortxe, badoa gora eta gora, Josu, hau da, bukaera. Hau da bukaera, pena da guztiontzat, urrengo urte bat egongo da baita ere, eta gainera, udaleko musika banda eta txistulari bandaren Mariano San Miguelen kale jira entzuten ari gara, guretzat hain garrantzitsua eta hain berezia dena. Anekdotatxo polit bat dago, duela mene batekoa da, 1918koa, eta partiturak peseta bategatik saldu zituen modu simbolikoan udaletxeari saldu zizkion Mariano San Miguelek gargantua erosteko. Beraz, kale jira honek, hainbat eta hainbat gauza ekarri ditu. Gaurkoan ikusi dezakezun bezala Joseba zapiak lepotik kendu, orain airera, eta gero besoetan jarriko ditugu dolu simboliko bat egiteko asmoarekin. Izugarria da ikustea abuztuaren 9 zenbat pertsona biltzen garen berriz ere hemen. Abuztuaren 4an 50.000 bat pertsona izan ginen. Abuztuaren 7an Zeledon txiki eta edornerekin 20.000 bat pertsona, zenbat egongo dira hemen, milaka eta milaka ez da. Segurazki bai, milaka laguz, Andre Maria Zuriaren plaza aski handia da, hemen jendea unitzka bitzen da, eta hor txekusten duzu Zeledon badoala gora, badugu daturik irudi honen inguruan, ez da edozen irudi. Zeledonen papeina hor daukagu. 178 metroko kableak orain kasu honetan gora egiten ditu, 25 kiloko pisuarekin. Bere garaian 25 kilore izan zituen, eta 180 zentimetroko altuera dauka euritarkorik gabe. 280 zentimetro, 280 zentimetro euritakoa jantzita. Eta dakigun bezala Zeledon 1957an egin zuen bere lehendabiziko jeitsiera eta igoera. Jose Luis Isasi izan genuen hasiera batean, hai izan zen sortzaileetako bat, eta egun blusa hori ikusi dezakegu ere. Jai egunetarako jantziaren prakak ere, de guapo deitzen zutenak, 1000 marra dugun praka, zati eta gerriko gorria, txapela, zahatoa, hau da gure Zeledon. Erraldoi eta konpartxe horretan ere, badago buru handi bat Zeledonen irudia daramana. Guretzat irudi polita. Hortxe, zerura doa, poliki gora eta gora Zeledon, hau nola egiten dute, tiratu egiten dute kanpandorretik, nola igotzen dute hau gora? Bi erraietatik doa, baina bai tiraka gora. Bera joatea errazagoa zeletik, ze polita gainera, jarriotela argitxo bat horre aterkian, ze polita ikusten da hor, goian zigatzen bazaio ez ikusi ezeko nola doan aterkia argiz beterik, hor da gure Zeledon, tiraka gora berriz ere San Migueleko kanpaidorrera, eta esan behar dugu, aterkia ere berezia da, Edurne Santaia Espinoza artista Karabarrak eskuz margotutakoa. Entzun ezagun giroa eta gozatu dezagun azken minutu honetan. Minutu bat aipatu dugu, baina gutxiagore bai, ez dakit segundu batzuk gelditzen ote zaizkion, hemendik ikusten dugu,
badoala kanpandorrera, eta orain bai, azken 30 segundutan sartu dira aurtengo jaiak, Josu. Iritsi da momentu kigarria da Gasteiztarrontzat, zenbat urte, han beti ikusten, lase polita hemendik ikustea, Zeledon badoa, horrek esan nahi du beste urte bat egongo dela, eta Zeledon berriz ere jeitsiko dela. Eta kurioso da ere, jeitsiera azkostazkaro egiten du, orain tiraka gora eta kanpaidorrera. Gogoratu behar dugu 1957 urtean, lehendabiziko jeitsieran Zeledonen korda hori apunto gintzela, eta San Miguel kanpaidorreko hor teien gainean geratu zela, bai? Horrek ez duen ekidin gainera Jose Luis Isasik balkonadako lekua hartzea, baina bai, anekdota hor ere badago. Gaur momentuz ongi doa, momentuz ez da ezer puskatu, badoa gora eta gora, ontxe kanpandorrera iristen ailegatzen ari da, Zaldu ondoko baserritaraz, hala da, estantzak lehendatik baduen honek, historiotik baduen, oinarri bat badauka, baina bueno, beti kondairak eta bueno, Zeledonio Alzola García Dondoen existitu zen bai, ez zen, 18. mendeko bukaeran existitu zen pertsona bat, baitu badoa iristen, eta hor badago sutraka ere. Entzun ditzagun zu artifizialak eta bukaera derrau. Aquí van a... Hortxe, zu artifizialekin bukatu da 2026ko Gasteizko jaien zalaparta, eta orain ikusten duzu irudian Maider Etxebarria Gasteizko alkate anderea lore eskaintza egiten ari zaiola Andre Maria Zuriari. Hortxe, bere irudiaren aurrean, argazkiak atera eta lore eskaintza horrekin dena izan digu unkituta zegoela.
eta benetan unkituta sumatu dugu gainera, alkate Andrea, beretzat, agitz berexia delako, gaur lore eskaintza hori egitea, eta hortxe, Andre Maria Zuriaren plazako irudia dituzue, hau Andre Maria Zuria da, eta santu hori hainongi argituta dagoen santu hori da, Gasteizko festei zentzua ematen diena, hor abiatu zen guztia bere garaian, eta hortxe ikus nintuzte kuadrillak, Zuzenean gaude, goizeko ordu bata eta 10 minutu, kerrezpa naiz, eta ikusi milaka lagun Andre Maria Zuriaren plazan aurtengo festen despedidan. Ikusi ditugun suak ere, Arabako zuetxe batenak izan dira, Josu. Horrela da, Balezea zuetxa da, berante bila Arabako zuetxa, beraz, dena etxean gelditzen da hemen, gure zapiak ere kendu ditugu Joseba, pesoan jarri tradizioak dioen bezala, eta ikusiko dugu blusa eta neska kuadriek zer egingo guten, badituzte egiteko batzuk, baina, diosun bezala, kriston festa dau hemen, bederatzia ez da hemen bukatzen txosna eguna da. Hasi dira abesten hor, urtero abesten dute salbea, eta pixka bat entzungo dugu, ea nolakoa den aurtengo salbea. Vida y dulzura, esperanza nuestra, Dios te salve, a ti llamamos. Hortxe, abestia, poliki alkate Andrea irudiren ezkerrean unkituta, eta Andre Maria Zuriaren plazak itxura hause du momentu honetan. Zuzenean, ari gatzaizkizue, ETV baten, aurten ere Gasteizko jaien amaiera bukaera hori ematen, eta lehen Josu hasi gara, aipatu dugu Zalduondoko basertaren historia zein zen, berehala berrartuko dugu hori, nahi dut kontatzea pixkat historia zen, baina aurratu iguzu pixkat orain zer gertatuko den. Ze kuadrilek orain, azken minutu hauetan behin jaiak bukatu direla, zer egiten dute, zein da plana orain? Kuadrilla batzuk, Gasteizko kuadrilla batzuk, eta hor fondo-fondoan ikusi ezakegun bezala, prozesio edo kandelekin, prozesio alako kutsu religioa daukan prozesio bat egiten dute, dakit kutsu religioa izango duten gaur bereentzat, baina hor daude, kandelekin, dolu simboliko hori adierazten. Hortxe ditu kandela batzuk, honako batzuk erdigunean badoaz, kandelekin kale jiran. Kandelekin, eta gainera batzuk blusa eta neska eroriaren prozesioa egiten dute ere. Zer da hori? Blusa neska bat hartzen dute zorbaldetan eraman, benetazko pertsona bat, zorbaldan eraman, eta blusa neska eroriaren dolu simbolikoa. Erori da blusa neska, ez da erori, oraindik gauan gelditzen da, baina modu baten edo besten, dolu honekin identifikatzeko modu bat da, eta gero gainera gure artean ematen ditugun bezarkada baitere ikusi dezakezun bezala Joseba jendeak zapiak kendu du, besoan jarri du, eta orain iristen dena da, bezarkada, emozioa, oraindik ez da gaua bukatu, baina bai agurra ezaten hasi diogu. Entzun dezagun berriz ere, abestian nola diren. De Dios, para que seamos dignos de alcanzar las promesas de Jesucristo. Amén, Jesús. ¡Viva Victoria! ¡Viva la Virgen Blanca! ¡Gora Gasteiz! ¡Gora Andre Maria Zuria! Gora bai, Andre Maria Zuria, gora Gasteiz eta gora 2026ko jaiak oraintxe bukatu direnak. Neskak eta blusak egiazko protagonistak Arabako hiriburuan, 9.000 zarete Josu zure blusa zara, zure kuadrillarekin, eta ederra da ikustea nola duela urtea honitz neskek ez zuten parterik hartzen, jaietan baina orain erdia eta erdia zarete. 9.000 horietatik, bai Joseba, 150 gutxikora bera blusak, 150 neskak, eta gainera azkenengo urteetan kriston garapena bizitzaren aldeko apustua egin dugu Gasteizen, eta, pentsatu behar dugu 2013 urtean, oraindik zeudela blusa kuadrillak neskak ez zituztenak onartzen. Beraz, azkenengo 13 urteetan kriston lanketa egin da, bai udaletxearen partetik bai, baina bereziki Gasteizko mugimendu feministaren aldetik, eta blusa eta nesken batzordeko berdintasun taldetik. 2015an sortzen da berdintasun talde hau, protokolo propioa 2018an iristen da, eta, guztien artean presioa egiten, gure artean hitz egiten,
eta eman beharreko atzera pauso eta aurrera pausoi esker, gaur egun esan dezakegu 11 kuadrilla, haien gehiengoa neska emakumeak direla. 11 kuadrillatan gehiengoak neska dira ze ona, ezta? Emakumeak merezi duten lekua gizonok kendu diegun leku hori berriz berreskuratzen eta gehiengoak direla somatzea eta ikustea ze ederra den, ezta? Bueno, hemen besoan daukagu ja zapia ikusten duzu ez, guain ja momentua da, lepotik kendu zapia eta besoain hartzeko iturak hori dio, ezta Josu? Hori dio, bai, da tolua egiteko modu bat, eta oso simbolikoa jai guztietan ibili garelako zapiakin, bueno, zapi ezberdinak gainera izan ditugu, martxoaren 3 izan dugu lepoan, beltza, eta bueno, orain hemen ikustea da pixkat unkigarria da komoa, baina zela bai, dolua da, dozu simboliko bat, eta bereziki gure arteko besarka da 5 egun bluesatan ezkentzat elkarrekin, 5 egun, Jesus Prietok dioen bezala herri jai batzuk bizitzen, eta orain bukatzea. Martxoak 3 aipatu duzu, aurtengoan presentzia handia izan du Martxoak 3ko sarraskiarek, dela 50 urte gertatu zenarek, Zeledonek, Iñakik ere jazuk aipatu digu, eta nabaritu da, eta egin dira ekitaldiak horren inguruan aurten. Beitu, hori ikusten ditugu kandelak, Joseba, hori kandelen prozesioa, horre zoroak, karraxi, kuadrilla daude kandela horiekin, ez dakit hor blusa neska eroriren bat badagoen ere, eta bai Joseba, zure hitza hartuz bai martxoaren 3ko sarraskia oso presentako Gasteizen. Gasteiztarrok, oso identifikatuta sentitzen gara min horrekin, eta bai, abuztuaren 6an, Iñakik ere jazuk Zeledonek hitz gordinak bota zituen katedral berri horretan, 2000 pertsona batu ginen martxoaren 3ko sarraskia, berriz ere denuntziatzeko oraindik, eta zoritzarrez pertsona asko dizutelako horrengatik ordaindu. Bere ardura hartu. Abuztuaren 6an izan zen, eta hor ekitaldi berezi egin zen. Ekitaldi berezi egin ginuen katedral berrian, blusatan ezken batzordea egon zen horretan murgilduta, eta 2000 blusatan ezka urreratu ginen, ez ginen guztiak iritsi paseioak elegire bat zegoelako aldi berean, baina han egon ginen Zeledonekin oso potentea eta oso garrantzitsua izan da guretzat Zeledon Iñakik ere jazu hitza hartzea, eta berak esan zuen bezala, iaia abuztuaren 4an baino urduriago eta unkituago zegoen, hau guretzat Gasteiztarrontzat, blusa eta nezkontzat oso garrantzitsua da. Duela 50 urteko martxoan 3ko sarraskia izan da aurtengo Gasteizko jaien titularretako bat, eta bertze bat soinu teknikarien greba. Hau Euskal Herriko jai gehiagotagan ere errepikatuko da, eta jai hauetan ere Gasteizen izan du eragina, izan du lekua, eta bertze titular bat da, hau, dudarik gabe. Bai, dudarik gabe aldarrikapenerako momentuak badaude Gasteizko jaietan urtero, eta hau, iriaz asko izaten du, eta guretzat hori bat, bai, zerbait oso politza da ere, aldarrikapena egon alizatea, soinu teknikariak greban daude, abuztuaren 5an izan zen hemen gure egun handian, txosnagunetik kontzertu guztiak bertan bera utzi zituzten, eta gero beste leku batzuetan, artistak, abeslariak ezin izan zuten greba horrekin bat egin, baina bai ikusi egin dituen, adibidez, gurekidea Madeleine Arzalluz bertxotan bai, baina grebalarien pegatinarekin jarrita. Beste leku batzuetan ikusi genuen nola, piketeak agertu ziren, eta artistek musika eten grebalarien gana joan eskua eman, eta aitortza egin ziotela. Ze polita baita ere, aldarrikapen horiekin bat egitea, soinu teknikariei, Euskal Herriko soinu teknikari gure zorterik hoberena beraien negoziazioetan ea lortzen duten behar dutena. Hortxe irudian erorien desfilea, zuk aipatu duzuna Josu, erdian ikusten dituzue, kandelak piztuta, badoaz kuadrillakoak, txarangen doinuaren ritmora. Zer da egiten duten zehazki? Iruditan ez dugu bereziki ongi ikusi alde izan, baina hor gainean dago pertsona bat, etzan da, hildakoarena eginez. Bi lerro egiten dituzte, bata bestean ezetik jartzen dira eskua sorbaldan, eta ez dakite, Semana Santako pausu bat irudi hor kutxo religioso bat balau. Mentxe irudia, ezker eskuin, kandelekin doaz, modu simboliko baten, iluntasun txiki hori ematen diote. Eta hor, momenturen baten ez dakit ikusiko dugu, baina neska blusa erori bat egongo da. Guztien artean altxatzen dutena, eta berez, hildakoa izango balitz bezala, ez? Gure Zeledon ja San Migueleko dorrera iritsi da, eta, blusa nezkek, modu horretan ere ematen diote agurra. Omenaldi bat egiteko modu bada. Hau kuadrilla guztiek egiten dute? Ez, guztiek ez. Soroak kuadrilla eta karraxi kuadrilla egiten ohi dute. Ez dagoela itxita, belakiak kuadrilla ere egiten du.
Beraz, bueno, zerbait oso irekia da, baina tradizionalki kuadrilla zehatz batzuk egin izan dute. Adibidez, Txolintxo nire kuadrilla ez dugu horrelakorik inoiz egin, baina beste batzuk bai. Eta bueno, pues, hor daude, modu batean agurra ematen gure jaiei. Abuztuaren 10 dagoeneko, goizaldeko ordu bata eta 20 minutu zuzeneko irudia duzu hau. Gasteizko Andre Maria Zuriaren plaza da hau. Dagoeneko bukatu dira aurtengo Gasteizko jaiak. Donostiakoak martxan dira, gero Bilbokoak etorriko dira, hiriburuetako festen zerrenda horretan. Momentuz behintzat, azken agurrean ari dira gasteiztarrak, eta hortxe, erorien kalejira horietan, txarange laguntzarekin, kandelen laguntzarekin, badu tristuratik, baina laitasunetik ere, bai, eta holako sentsazio gaztigoztoa da gaur plaza honetan dagoena, ez da, Josu? Bai, horrela da. Beitu, orain aurrezkoa ingo diote Andre Mari Zuriari, hor da dago ezagunen bat, Mirari hor dantzaiteko prest. Nor da ezagun hori? Mirari Korrez adurtza, bai, Zeledonen auzoko kidea da, eta adurtza dantza taldeko kidea, eta, bueno, hor badoa agurre egitera. Aurrezkoa dantzatuko diote, bai. Eta hau urtero errepikatzen den gauza da, eta hori momentu unkigarria da. Momentu unkigarria, bai, oso polita, eta, bueno, gainera pertsona momentzat benetan momentu oso garrantzitsua. Haiek bere dantzekin agurra egitea Andre Mari Zuriari, eta zuk diozun bezala sentsazio gazti gozoa, hau bukatzen delako, baina oraindik festa gelditzen delako, txosnetara goaz orain, txosnen eguna da, gaur behatzia, jende gehiena, olusatarezka gehienek txosnetara doaz, eta hor oraindik, Entzun dezagun aurrezkoa. Gasteiztarrak neska eta bluesen kuadrillakoak dira hauek, eta urtero hauek eskaintzen dute, ez aurrezkoa bakarrik ikusi dugu bertze hainbat dantzare egin dituztela, eta jarri dezagun ikusten hauen ikuskizuna. Banakoa, hauxe.
Gonzalo zaparrada ederra, Gasteiztarrak taldekoei zenbat dantza eskaini dituzten, agurra eta aurrezkoaz gain, bertza hainbat ere bai, hau urtero egiten dute, Josu. Bai, Gasteiztarrek urtero hau hemen, eta gainera jende oso aditua daukate kuadrilla barnean. Kuadrilla guztietan gertatzen da, beti badau baten bat. Hemen kuadrillako gaztetxoenak ikusi eta entzungo dugu hauen dantza ere. Gasteiztarrak taldekoak, ze ederra, adin guztietako dantzariak hortxe, neska mutilak gure dantzan hasteko prest ginen jari, dantzari izan izela hor gogoa sortu zen. Bueno, hamentxe prozesioaren irudiak, zuk aipatutako Josu kandelen prozesio hau, Gasteizko festak agurtzeko, ze kuadrilla dago, ezagutzen dituzu? Ezagutzen dut Rut hor dagoela, baina ez dakit belakiak dien, no? Ez dakit. Hortxe doazenak elkarrekin, bai. Kandelekin atonduta, kuadrilla, nora joaten dira hauek, zein da ibilbidea hauena? Ontxe bertan, gaizki ez hau, eskaileretetik gora egingo dute, ez dakit gero lora sortaren bat ekarriko duten ala ez, hor kuadrilla bakoitza libre da nahi duena egiteko, beste batzuk ez dute zer egiten, baina bueno, modu honetan uste dut gora direla Kandelekin, ez dakit iritsiko diren Andre Mari Zuriaren figura honetara, igual lore sortaren bat utzi ere, bakoitzak dolua bere modura bizitzen du. Bai, eta ze importantea doluak egitea, aurrera egiteko, hori osatzeko da, gaixo egotetik berriz ere bizitzara bueltatzeko beharrezkoa. Eta hementxe argazkia elkarrekin, neskak eta blusak haien jaietako jantzi ohikoarekin, tipikoarekin, eta irudi honekin, eta Andre Maria Zuriaren irudia hortxe ikusten duzue, honekin aurtengo despedida, guk ere 2 minutu bertzerik ez ditugu falta, gaurko erretransmisioa, gaurko saioa bukatzeko, eta hementxe ikusten duzue, Kandelen desfilea nola egiten ari diren, argazki atera dute eta musika doinuekin, txarangarekin, hortxe badoaz poliki-poliki, dolu hori eginez, baina doluarekin txotzentara, behar bada. Gazigozoa esan dugu, dolua bai, simbolikoki nahi duzuna, baina gero parranda ez da bukatu. Oraindik da jendea abuztuaren 10ean etxera joango dena. Zango dugu zezenak harrapatuko dionala ez, baten bati seguro. Beti ezaten gura, lotxaren ibilbidea da hori. Abuztuaren 10ean eguerdiko 3etan etxera bueltatzea blusa doneskaz gantzita, ojo. Eskalerak igortzen ari dira Josu, hau zehazki nora doaz? Badatoz, hona etorriko dira. Gure gana datoz. Andre Mario, igual zutan igana igual etorriko dira. Behar bada, ikusiko dugu, bakoitza bere bidea hartuko du. Gaur, segurazki, gaua luze joanen da, batentzat baino gehiagorentzat. Eta goizaldeko orduak arte ere luzatuko dute. Bate baino gehiagok gaurko jaiaz, despedidak garrantzitsua dira. Eta ongi bukatzea garrantzitsua da, hurrengo urtekoa berriz ongi hasteko. Hortxe Gasteizko Andre Maria Zuriaren plazako irudia zuzenean ari gatzaizkizue, gaur 2026ko jaien despedida agurra eskaintzen. Hortxe ikusten dituzue, blusak eta neskak, hemen blusak gehienak, eta irudi ederra hau goian kanpandorrea, horra igo da, Zaldu ondoko baserritarra, horra igo da Zeledon, eta Josu, bukatu behar dugu honekin, eiguzu azken agur bat. Nola nahi duzu bukatu gaurko saiozu Gasteiztarra zarela, zer mezurekin gelditu behar gara, zer nahi diguzu kontatu gaurko aisteko? Nik esango nuke, aurtengo jaietan memoria oso presente izan dugula, eta hori ohore bat izan dela. Eta, bueno, tradizio gauzak modu baten edo besten moldatu daitezkela,
eta tradizioak mantenduz aurrera egin. Niretzat mezu hau garrantzitsua da nabarmentzea, eta noski Joseba zurekin gaur hemen egotea plazerra izan dela. Plazerra nerea, Josu, plazerra handi bat zu ezagutu izana, plazerra handi bat ane ere gaur presente egon da zurekin, Bai. Pedrozutarrak zoragarriak zarete, bejonda izuela. Hau bai. Hementxe gure agurra, esker haunitz gaur ere pantailaren bertzaldean izan zareten hoi, eta gaur ere gurekin Gasteizko jaien despedida hau jarraitu duzen guztioi. Hurren urtean berriz, eta bitartean, gora Zeledon eta gora Gasteiz. Gora!